Bueno, sorpresa ipuina dugu hemen, gaur aurkeztu duguna, kuku bildumaren barruan dago. Bilduma horretan 6 emozioi buruzko ipuinak egongo dira, album ilustratuak, hobeto esan da, eta hau sorpresarena da. Eta, ipuin honetan sorpresak daude, eta sorpresa zer den, nola sortzen den, eta zer eragiten duen, jaso nahi du, ez? Umeek uler dezaten eta umeak hurbildu daitezen emozio honetara edo emozio honen unibertso honetara, ez? Eta nola azaltzen zaigun? Hemen protagonista Manex da, ez dakit 5 urte inguruko mutiko bat da. Da ume bat bere mundu lausotu batean bizi dena, zoriontsua da bere munduan, gustatzen zaio marraztea, izaera berezia badu, bada despistatu xamarra, torpe xamarra ere bada, ez? Eta bapatean jakingo du, bapatean deskubrituko du, ez dula ondo ikusten, alegia betaurrekoak behar ditula. Hor jasotzen du bere lehenengo sorpresa, ez? Hori zan, horrela ulertzen dugu. Hortik aurrera, umea kalera irtengo denean lehenengo aldiz betaurrekoak jantzita deskubrituko du mundu izugarri bat, ordura arte lauso eta borroso ikusten zuna, orduan ja ikusiko du xehetasunez, garbi, ez? Hola, definizio altuan bezala, ez? Mundu berri bat deskubrituko du. Sorpresaz joango da, sorpresa batzuk atseginak izango dira, gauza eder batzuk topatuko ditu, beste batzuetan gauza batzuek beldurra eragingo diote, beste batzuek nazka, bere burua ere deskubrituko du, pekak dauzkala, begiek ze kolorea daukaten, ez? Liburuak beraz, dauzka bi parte oso markatu, eta hor dator marrazkilariaren, Enrique Morente da marrazkilaria, eta hori bere eskua, bere artea dago, liburuaren hasieran lauso borroso ikusten dena, ondoren, xehetasunez ikusiko da, eta orduan sortzen da horrelako paisaiak bi eratara ikus ditzakegu, ez? Eta ematen du jokua, jolas honek, liburu honek badauka halako jolasa, ez? Alde batean ikusten duguna, gero beste aldean ikusiko dugu bestera batera, eta horrek badauka bere beste irakurketa bat, eta aurrentzako jolaserako beste begirada bat.